Naiz irratian, bigarren kafea. Egon handi zuela guztio, hemen txegara beste partida bat jokatzeko Prestezkerreko aldean, Mai Gorostiaga Pozo Eskuineko aldean Goiuri ezei Zarandia entzuleok azdadian hor gehiagoka. Lasai, hemen ez dago lehiarik. Baina gaur, uztailaren 2an, kirol munduari buruzko informazioa ematen duten komunikazioko profesionalak omendu nahi ditugu. Izan ere, kirol kazetariaren nazioarteko eguna da. Kontua ez da soilik albisteak edo kirol ekitaldia kontatzea. Kirol kazetaria kirola sustatzen laguntzen du, eta beraz, pertsonen osasunean eragina dute kirol ohiturak sustatuz. Oinez edo eskalatuz, banoa mendira, txoriekin bidean kantatzera, txirrin banato, bizikletan harin, Politika Sprint! eskusaski baloian bote eta bota, irutanto urrutitik sartuta, korri salto eta aupa, atleta naiz orain, elmuga hortik zain. Kaldita. Mila bederatzen barkatu Goiuri, kendu dezaketia kirol kazetari tonoa edo mantendu behar dut. Jarraitu. Mila bederatzen eta 85 urtean sortu zen efemeride hau kirol prentsaren nazioarteko elkartearen AIPSE ekimenez Quebeceko mundu biltzarrean ekainaren 2 aukeratu zuten egun horretan sortu zelako elkartea bera Goiuri ezei Zarandia zuzenean Paristik. Parisen sortu zuten elkartea 1924an urte horretako Joko Olimpikoetako prentsaburuak Franz Reichelek eta Victor Boin Belgikarrak egindako proposamenaren ondorioz. Elkarte honen helburu nagusia munduko 174 kirol prentsako erakunden arteko lankidetza hobetzea da, kirola sustatzeko eta kideen interes profesionala defendatzeko. Naiz irratian kirol esatari ugari ditugu eta egun hauetan motorrak berotzen ari diren akturraren kontakizuna egiteko badatoz txirrindulariak ziztu biziak! Enterramos los relojes, funeral por el despertador. Luego en un corcel ciclista damos vueltas a la isla y no hay podio para el vencedor. Escribieron nuestros nombres con brochazos blancos y al revés, igual que el Tourmalet, lanzados por un mes, van perdidos en el pelotón. Orduan, kirolari batzuk aipatzeko aprobetxatu beharko dugu eguna. Adibidez, Miren Arenaza, Arrasaten jaiotako erraketista profesionala izan zen. Baskita dos goitizenaz kantxadaratu zen. Felix Arenaza Aretxabaletarraren eta Martina Azkoaga Arrasatearen alaba zen Miren. Aizpa 2 izan zituen, Justi ura ere erraketista eta Kontxita 18 urterekin 1935 Madrilen hil zena. Madrilgo, Bartzelonako, Valentziako eta Sevillako frontoietan jokatu zuen Baskitak, emakume kirolaria aitzindariak izan ziren erraketistak, arrakastaz beteriko 3 edo 4 hamarkada bizi izan zituzten. Beraien historia orain arte nahiko isilik egon bada ere, esanguratsua izan zen oso. Hego Euskal Herriko 47 herritako 227 erraketista profesional daude zenbatuta. Atzetik aurrera, zulorik zulo eta baleraz balera, emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Eta aitzindariak aipatzen hasita Maider Unda zoriondu behar dugu, gaur da bere urtebetetze eguna. Maider Unda González de Audikana borroka libreko kirolari arabarra da. Gasteizen jaioarren Aramaioko Oleta auzoko Atxeta baserriko alaba. Udako 2 joko olimpikotan hartu zuen parte eta brontzezko domina bat eskuratu zuen Londres 2012ko jokoetan 72 kiloko kategorian eta posgarren postuan diploma erdietsita Pekin 2008an. Olimpiar jokoez haratago brontzezko domina bat irabazi zuen 2009ko munduko borroka txapelketan eta 3 domina Europako borroka txapelketan 2010 eta 2013 urten artean. Aupa Maider. Gorde malkorik
borrokaz. Tira, baina kirolaz gain nik gai bat aipatu behar dut. Egun garrantzitsua da gaurkoa izan ere, urte erdia joan da eta ofizialki gaur, gertuago gaude 2027ko lehen egunetik, 2026ko lehen egunetik baino. Azkar pasatzen da denbora bai, 182 egun pasa dira, eta 182 egun falta dira. Eta zenba gauza gertatu diren 182 egun hauetan. Antxira, de pixka sortu didazue, kontu honekin, jada 2027an pentsatzen ari zarete, bueno, oraindik ez dugu denbora aldia maitu, eta zuek ja horrelako kontuetan. Egia da, baina haizu, denbora aurrera doa, orain zer esan behar dugu, urte berria? Ja, karo, goiurik aitzakia, gabonetako kanta jartzeko. Ni banu hemendik. Urte berri on, zorion, zerata dakarzu eurton. Urte berri on, zorion, zerata dakarzu eurton. Aipa ditzagun lehen seieko honetan gertatu diren kontu batzuk. Urtarria gaizki hasi genuen, urte berri eguneko goizaldeko ordua eta terriak aldera sute bat piztu zen Le Constellation tabernan eta 40 bat lagun hil ziren. Otsaiak behintzat postasunak ekarri zizkigun. Milano Kortinako Joku Olimpikoetan Euskal Herriko 5 kirolari aritu ziren. Manes Alzamendi, Daniel Milagros, Lucas Egibar, Ablaro Romero eta Rita Rodríguez. Aizu eta Super Bowlaren hilabete izan zen, Bat Baniren hilabetea. Super Bowlaren atxedena harrotasun latinoaren eta Donald Trumpen migrazio politikaren aurkako oda bihurtu zuten. Si te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York. Si te quieres divertir. Martxoan beste behin, emakumearen nazioarteko eguna ospatu genuen. Eta uste dut orduan hasi ginela Hormuz hitza entzuten. Eta oraindik ere entzuten jarraitzen dugu Hormuztik igarotzen diren ontziei ezarritako bidetatik joateko eskatu die Iranek aste honetan. Apirilean aldiz ilargira begira aritu ginen 2022ko abenduan atera zen espaziora Artemis bat misioko Orion ontzia. Tripulaziorik gabe jaurtitzeko sistema eta ontzia probatzera. 4 urteren ondotik apirilean atera zen berriz Orion Artemis 2 misioan eta 4 lagunek 10 eguneko egonaldia egin zuten ilargiaren orbitan. Bai, batzuk ilargira begira egongo ziren, baina beste batzuk Madril eta Bartzelonara. Izan ere, apirilean egin zituen ETS-ek kontzertu jendetsuak Espainian eta Katalunian. Hori bai, kontzertu horiengatik jasotako diru laguntza oraindik polemikoa da. Bastante guapo izan zen, Bakartxo Tejeria aurreko astean selfie bat egiten ETS-eren kontzertuan. Txisteak ere egon ziren, 3.000 euroren truke gonbidapena emango ote zioten Eusko Legebiltzarreko bozeramaileari. Garesti xamar gonbidapena. Bai. Inurrien atzera pausu txiki zaurera, amestera. Ametxetan, amaikote bauza dira, ametxetan. Niko juriren dantza hori patentatu nahi dut. Da, pixat aerobi. Da pixat Marijaia aerobik egiten. Oida. Ese, badaukazu goiuri, ezinbestean Marijaia baiz bat. Bai. Ni hori hona, ez? Takit. Marijaia gora, ez? Gora Marijaia. Urtea errepasatzen ari, nene bikotean, maiatzean zalantzarik gabe loiuko istiloak aipatu behar ditugu. Global Summon Flotillan parte hartu zuten 6 Euskal Herritar maiatza maieran ailegatu ziren Turkiatik Euskal Herrira, baina loiuko aireportura iritsi orduko ertzainak oldartu zaizkia. Elkartasun Woldea ekarri zuen horrek flotillako kideek auzitara eraman zuten gaia Bilboko epaitegian kereia kriminal bat registratu zuten maiatzaren 23ko polizia operazioa agindu zuten eta bertan parte hartu zuten ertzainen aurka. Baita Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuaren kontra ere. Eta ikaineko albistea 0a. Kusapeko euskarazko azterketan hainbat ikaslek 0 patatero atera ostean eztabaida ugari sortu dira gure inguruan. Eta horretan gabiltza oraindik, betetzeko zaila den agindua eman baitio epaiak Euskal Herriko Unibertsitateari, ikasle horien kalifikazioak aintzat ezartzeko, bairen batazbestekoak kalkulatzerakoan, eta haientzat ikaspostuak erserbatzeko EHUn. Ondorioz, eta kaltetu gehiago ez izateko, Eusko Jaurlaritzari ikaspostu gehiago sortzeko eskatu zioten atzo. Horrela, EHUk ikaspostuak sortuko ditu selektibitateko euskaran lortutako kalifikazio apalengatik auzitara jo duten 25 ikasletatik EHUn ikasi nahi dutenentzat.
Aserretu egingo naiz gai honekin jarraitzen badugu, beraz, hobe, gonbidatuak aurkezten Bueno, nik baitugu. uste dut oso poliki izango duzela. Bueno, ez dut lortzen entzutea, baina usapa ipatu duzu eta ezinbestean niri hau etorri zait. Horrela, bai, hasi Bai. dezakegu gaurko saioa, ez Haze da? tipo lekillarra auto. Itxasoan arituko gara gaur Atlantic Challenge International lehiaketaren bidez. Hane antxustegi etxarterekin. Galiziko Atlantika jaialdira ezagutuko dugu Amaia Lizagoien eskutik, eta handika Guarrotxenarekin Kubara joango gara. Bidai ederra, ezta? Iraia Kambra lehen aldiz berriro podcastean Paulo Zurutuzarekin eta guztuekin gaurkoa egiteko prest entzuleok uztaiak biditu gaur eta astelena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok dagoeneko Bartzelonako kaleetan larun bateko erlujuaren aurkako saioa taldekako erlujuaren aurkako saioa kontatzeko prest Mai Rossetti Gorostiaga egunon. Egunon, bon dia a tothom des de la Rambla. Vamos camí a la Sagrada Familia. Aspaldi ez genuen egiten eta behar nuen honetatik pixka bat ere. Zegatik pegatzen dion katalanez jakitea. Nei, Noa Gaztainaga Oiarbideri baduzu. bai, Ah, bai. Hora daukatze. Lehen zuta. bon dia. Bon dia. La nuestra benvinguda al nola da bigarren kafea katalanez? Segundo café, ez. Segon, Ba, eske Katalunia Zai, segon zen zonatan diferente izango da. Katalunia bat bakarrik hartzen da. gilipolla. Ze? Segon, da. Nik ez esan dizunik. Ba, nik esan segon bai, segun, jajaja. Segun zelekutan, txiste bazan. Pentsatzen hona Aizu, izinatela esanez. ze gertatzen atzo txistearen naziarteko guna zan eta gaur ezin da txisterik egin, ezta? Atzo zan. Barrutik eta zaite. Baina ze indignazio, ze pikati. Esko, ja, zer izinate, goiuri berriro ere konstiari da. Baina gainera, katalanez, Izan dut baita teneko parri. nik goiuriri galdetu diot, badakidalako bi mutil lagun gutxienez izan dituela Katalunian bere bizitzan. Ez? Bat, bai. Bat. Bat bakarrik? Bai. Nik bi uste, bat eta rolloren bat. Ez? Ez? Ez. Bakarra. Galdera intimo bat, izan duzu Bakarra. estimo molte hola giro goxoan. Edo esan dizute. Hori potologiak dira. Bueno, a ber, nik edukin nuen, nire gauzatxo bat, Kataloniako mutil batekin, eta bakizu zer izan zen honena? Urteak pasa zirela, eta irratian eduki majo bat atera genuela hortatik, ze reportaje baterako, bueno, elkarrizketatu egin genuen berak jakiteko ze iriti zeukan Puigdemonteren iesarekin, eta hori? Uraltzan. Bai, Ni hori etzenian orduan kontatu, bai noski baietz. Eduki molmaku. Mol mako. Zuko ateratzen hemen bizitzari. Eldutasuna leku bat, ala eldu leku. Mentxe gartxotun zain letonak gurean, bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetan utzi zuen kantu berezi bat, hau berak aitortu zen bertsio bat da, oraindik diskografikoki bildu ez duena, jaso edo grabatu ez duena, baina zirronik etorkizunan egingo duena oso kantu ederra geratu zaiolako. Epa, barkatu. Esan? Oso giro goxoan ari zinen eta ni etorri naiz hemen kotilloarekin. Ze Gorkak idatzi du, nik neskalaguna edukinun Bartzelonakoa, bisexual garaiak. Hala, Gorka, beraz, Gorka. zuk LGTBIQ+eko sigla ezberdinetatik egin duzu paso. Eta neskalaguna Bartzelonakoa, Ulertzen dut, Oso ondo. bisexual garaia aipatzen duzunean Gorka, oraintxe ez zarela Ez dela. bisexual konsideratzen. Beste garai batean dago, Beste garai batean dago, oso ondo. Baina besteare. Ba hemen, gure txatean aipatu dute, egunon gaztiak, gaur kirol kazetari Inigo eta Julen Goikoetxea, bai, eta uste du Xabi Arrieta ere bide bereti datorrela, droga txarrei helduta, zer egingo diogu, aizue? Ni drogarik ez, Hemen. Ze, Goiuri gaiztoa da. Goiuri hau ez da egiten zuzenean. Ez txiste bat egin berno, baina ez dut egin. Bai. Utzieneko pakean, Goiuri. Nik ez dut eneko aipatu. Mai, gaur kamiseta hori azeona, bai, intu jai, kamiseta hori. Korporatibo etorria eta marotzeko kolorearekin hori. Ederra. Nire maite duta da, atzo ze ederra festei hasiera matea, ze ederra emakume taldeari kulturzast bisera ikustea.
Gorka, bixeroiek, men ere, gustoko ditugu, ezpentsa. Gaur egun handia, bihar bidaliko dizuet azken maite duta. Gaur ordu txikitan. Bihar portaleko bilera daukat. Oso datu garantzitsua, Gorka. Euskal Herria, ego ipar ekialdetik mendebaldera, jakin behar duzuen informazio batekin gatoz naiz irratian zuzenean, goizeko 10:23 minutu jo berri dituzten honetan, Gorka Santestebanek bihar portaleko bilera dauka. Aizu honek, uste baino karga emozionala handiagoa dauka, ze bere etxea erosi du, orduan bere lehen portaleko bilera izango da ziurrenik, Noski. eta etxe bizita badakizuen nola dagoen, etxe bizitaren afera, beraz? Niri txiste egiteko aukera ere, ez zaite iesean joan, Oso ona. Gaur Xabi Beltzez, ikusi dugu beltzi iluna gainera, beltz ona, Beltza. Kamiseta ona da, Xabi. Hori ez da edonako kamiseta, Hemen, begi ona daukagu, dena gara, xibari eta xamarrak. Jo, gaztiak, ez dia, ez da saiaturein dantzara garaiz iristen, Ez, begiragatu berretori behar genuen. Gaurko urtutegia ez du da bilelta. Ja. Denbora azkara. Aitzakiari ezurra dario. Dio Iker Laurobak. Aguk Iker Laurobak diona, sinisten du. Bon dia, gazteak berandu etorri ezkero, pagatzeko kroketak. Bida, ez gauean pagatuko dute zerbait. Nik neska lagun aukina, hori irakurri dugu dagoeneko, venga, maite dutekin goaz aurrera, eta orain txenik ja ez dakit, Maik bere maite dut ez du kontatu oraindik, ez? Ez Maik, ez. Tita baten, maite dut, badaude, ekintza batzuk edo etortzen dira borondatez, gauza, jende hasten dara edo pertsona konkretu batzuk egiten dute zerbait, eta bi edo hiru aldiz egiten ditunean, hori ja bihurtzen da tradizioa, edo betiko gauzaren bat, ez? Badiz, auzoan egoin antzerkia astean egiten dugu pintxopo teatroa, magok eta biltzen dire, eta antzerkia kalean, eta aurten ja, eskejuten da jendea voluntarioz, gaur muralista bat etorriko da, grafiti bat egitea zuzenean, keimada bat egingo dugu, porque auzoan daukagu Euskal Galiziar bat, Inez Alvarez, eta hori eta gauza hauek pixkanaka juten dira gehitzen eta tradizioa bihurtzen dira. Beste bat esaterako, Gorkaren komentarioak kamisetei buruz azten garenean ja tradizioa bihurtu da eta programaren beste sekzio bat bihurtu da, ez? Maite ditut erlako gauzak etortzen direnean betiko gelditzeko. Hori Mairen maite duta, eta maite dut honetan urrengoa Noa Gaztainaga jarri, Maite duta badakiteia askok, baina, atzo neranea itzuli izan, Erasmusetik, eta, ez da bakarrik itzuli dela Erasmusetik, baizik, eta ni badakizu bezala Erasmusen honintzen, lehenengo lau hilekon, eta neranea bigarrengon ordun, ia urte baten neranea eta nik ikusi gara elkar aste bete bakarrik ikusi ginen. Eta gaina izan zen, nitorri nintzen, orduan ongeitorrik ez dakize, eta gero neranea bazi joan, orduan behantzat, gurrak, orduan, eta gaina tartean inauterik zeuden, orduan ez gen asko batea, eta egia zen, itxoiten duen egun hau duela askotikan, eta nerania iatorria, bihar urteria gainea, zamarra daukat etorri eta gontzala ordu batzu bakarri gukin, zeitun jo nintzen, etxetik, eta beste etxe. Baina, superpozina egia zen, gaina gaur goizen, jisten joan lanean entorren, eta ikusi duen neraneak ingurutzatu naiz, beha biziklita urdinen, zetorren, eta superpozina hola egia zen, beha etorria. Zeuna, hemendik man besarka bat zure anaiari bigarren kafekoen partez. Mezu polit bat jaso du, Kamel zuauik idatzi digu, eskerrik asko berriro ere zuen eskualde ederrera ongi etorri amateagatik, zuen seme alabei ipuinak kontatzera, gora ipuin kontalaritza, bizia, kultura, bizia, Euskal Herria. Eta flipatzen ari naiz, Kamel zuaui da kontalari algeriarra, Parisen bizi da, aditua Mulan Nasruddinen figura, kuskusien Usaina liburuaren sortzailea, eta euskeraz idatzi digu, ez dakit nondik dago entzuten, Kamel, joia, maite zaitut. Ze polita. Maite zaitugu, Kamel, benetan, hemendi besarka da ondi bat, Eta badugu maite dut berezi bat, baina lehenengo ronda bukatuko du, eta gero entzungo du. Bitartean eneko Iturbe Otamendi, zure maite dut zein da? Bira, nik gaur, ez ditut, nere maite dut, oiko maite dutetako, baztetezin horretara joko, eta gaur kontatu nahi dudan maite duta da, agian, irratian, jendea ez da konturatuko, edo ez da konturatuko, ni nola naizen benetan personan, eta ni egia esatean nahi baldin bazuen ni oso personal lotxatia naiz, nire buruarekiko, segurtasun falta handi xamarra duena egia esaten hasita, eta, sentitzen dut, izan bizi dudala orain, garai bat, nahiko zaila izan dena, baina azken egunetan sentitzen dut, nola baite,
nere segurtasun falta horri, aurre egin diodala, modu batera edo bestera, eta hori da nere gorko maite duta. Hori ba, enekoren maite duta, noa unkitu egin zailu. Eguzkiaren zain. Xabi Arrieta González, zein da zure maite duta? Nere maite duta da, gauza da, atzo familikoak etxean terraza daukau, eta eguraldi dezentea iten dunean, terrazan afaldu edo azkaltzeko aukera izaten deu, eta atzo hor juntatu ginen, lauok, arreba eta bigurasoak. Eta, horra haitu ginen bakoitza elkarri bazilatzen eta gure kontuak ateratzen. Eta, eneko maipatu bere lotxatia dela eta hola, ni ez nuke, nintzake kalifikatuko lotxati bezala, bai pixkatola bazilatzea gustatzen zaiona. Eta hor, Bai, zu guzti? Nik uste dut bereziki Imanolek esango lukela guztiz ados dagoela, oraintxe esan duzunarekin, Xabi. Baina horre bai aldatzen da ingurukoa norden jakiten dut, asmatzen dut gehienetan, eta bakin noiz bazilatu. Eta orduan arrebarekin hasintzen, eta atera genuen konklusio bakarra zan, ni baino herri gehiago zapaldu dituela 4 urte gutxiago edukita, parranda egiteko. Bueno, baina zuk bizikletan... Honek baiestatzen du nahi alkortaren teoria bat. Bai. Zeatela oso jende zaharra. Bueno, nik herri deixente zapalditu dut baita. Baina ala ere energia hori ikusten du nahiak, eneko. Bueno. Bai, Xabiren kasuan, nolabait, sintomatologia dago oinarrituta herri kopuruan. Zure kasuan beste goza bat. Bai, nire kasuan. Zerbait egongo da. Bai. Hasi ginen udalako planak repasatzen, gurasoan ez doan zen oporreta, arreba, noiz doan oporreta, noiz kuadratzen deun. Eta hasi nintzen asteura konta, asteuru batean parranda. Urrengoan berriz ere, asten zehar berriro, gero kanpoa doala. Eta zen, 4 urte gutxego, eta ni baino parranda gehien dituzu ja. Eta beak ez. Eta gurasoak, beste behin, etxeko txikinan alde. Beti. Nere etxean ez da gertatzen. Klasiko bat klasikoen artean. Nere etxean ez da gertatzen. Neren bai. Eta hortxe. Ni nago oso... garbi. Nik uste, ni txikia naiz. Nire etxean esango nuke, bai, eta parrandero. Bai, guatzen naiz behin esaldi bat oso gaztetxo nintzela esanela, negurasoa, berze kulpa nuken nik, nera naia tonto bali mazan. Zue izan pasatzen konparatibau, eski zure nahiak zaharragoak, bueno, karo, zua zaharrena zera. Zukeneko, denak zaharrena zeate? Nire bai. Zaharrena? Bai. Karo, zue izan pasatzen, gazteagoei. Zura nahia zura dinarekin, amabitarako etxean zegon. Tonto guri doitze gute. Bueno, karo, eski nik ze kulpa hoken, nena tonto bali mazan. Ne txikia nahi zau, eta uste dut bi alde ditu, osalde batetik bai mimao eta zerri, baina bestalde batetik zure abotsa inoiz ez da kontuan hartuko. Inoiz, txikia zarelako, berdin du adina. Opinatu barba da, bozkatu barba da etxen, zu iso, txikia zarelako. Nire familian aldeantziz gaude orduan, Aitor amonak dute ikuspuntu bat hor. Nire arrebaren gan, irudia osona, zintzoa, ez da inorkin sartzen, beti beste izan zeie. Gazat esango dut, horregia trampa asko goten direla, ze irudi transmititzen dugun, eta bai, ni banintzen pixkatola ikastolan eta arazorik ematen ez zuen hori, eta naia berriz 1000 gerra eman zituen, baina egia da, zintzotasun impostatu horretan, gero, badagoela hor, beste, eta Xabik dauka, zuak ez arazo bat. Bai, bueno, a ver, batola oraintxe diagnostikatuko duguna. Daukazula, igual pixkat, sentsazio gehiago krapularena, pixkatola bihurri, kabroi, eta gero, oso tipo zintzoa eta formala da, Oso jatorra da, Bai, jatorra bi kasutan, krapula jatorra edo formal jatorra, baino bai, badu puntu bat ola, ematen dula, kiston liadekin barritula, ez da gizte, eta gero... Eneko igual pixka alderantziz, Eneko doki itxurola zintzarena, eta gero... Hoi pentsatzen nahi nintzen. Bai, ez da, pixka. Pentsatzen du. Bai, ni ados nago. Eneko eta Xabin deskribapenakin, zena batxe bertan. Bai. Bueno, aizue, Goiuri zure maite duta o nahi alkortarena? Nire maite duta. Venga, gainera hemen jarri dut eskriburen, Izarota Miki Núñez, zure amodio kataloniarrak gogoratzeko. Vamos dia regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la
nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem. Zina zure maite dut dago, Juri? Nire maite dut da gaur goizean goiz irakurri dudala Bilboko aste nagusiko txupinazoa onintzen beitak jaurtiko duela eta bera hautatu dutela eta iruditzen zait onintzak merezi dituela omenaldi sari eta aintzatespen guztiak eta pentsatzen dut ilusioa egingo diola, beraz asko poztu naiz eta iruditu zait oso pertsona egokia Bilboko jaiei hasiera emateko eta beragatik asko poztu naiz eta badakidan arren irakurtzen hasi eta negarrez hasiko dela ziurrenik, baina niri ere gertatzen zait hori, beraz identifikatuta sentitzen naiz eta asko gustatzen zait hori eta hemendik besarkada bat onintzari. Besarkada handi bat onintza beitari. Nik maite dut nik, maite dut turraren hurbiltasun honetan, gabiltzala Euskal Herriko itzulian ere ibili ginen, baina turrarekin gehiago, on asko direlako, gure ohiko kolaboratzaile deika eta pixkate gure taula antolatzen eta egia da badaude lagun asko urtean zehar gutxi ikusten ditugunak eta gero turra hurbiltzen denean beti dago orkeda dizoren bat, etapa osteko afariren bat eta una betan Julen Goikotxeak txukun eta bere estresa kontrolatzeko asmoz eta gure binomio ziklista honi pulamentua berak eskaintzen diolako zalantzari gabe, Excel taula bat sortu zuen, antxe etapa guztien xehetasunak, informazioak nor egongo den, nor ez den egongo, eta horgoaz pixkanaka gehitzen izenak, eta egia esan maite dut horrelako egun hauetan, eta datozen asteetan, hainbat jenderekin berriro topatzeko aukera hori izatea, eta jende ikustea berriro. Antxetatik ez, arduratik egin du Jolenek, Ez bere antxetatetik. Ez, nik izut esan antxetatetik. Bere antxetatea lasaitzeko asmotan. Hori egia da. Ez? Hori egia da. Uste dut hori... Egia. Nabariko da. Bai. Oso ondo, hor, gure Julentxo, bere taulekin, eta... 21 egunetako lana ja egin da. Egizona. Eta pauziak kurrituta. Zein etorriko den, zein ez. Zein da irtera puntua? Barcelona. Handago Julenia. Eta negongo da zure exa. Una salutació para lexicot català de Goyuri. Baina etzen Barcelonako, Ez, nungo zen? Bueno. Ripoll, Girona. Una salutació para lexicot de Ripoll de Goyuri. Oso ondo. Hola izaten da. Hola jartzen dugu, el translate. Azento horrekin nahi gartu diot pixka bat vibes Ivory Coast horrelako zerbait. Ivory Coast? Nik hizkuntza afrikarren bat iruditu zait. Bai, ez dut ondo egin. Ez. Ondo. Beti garantzitsuena saiatzea da, eta bai. Itxura matea. Xakerat egin dut. Gure kuadrian askotan esate dugu, parte hartzea eta saiatzea da importantena, eta hortik aurreakoa, masako bat, zer, aurrekon gu arrantzafu ginen bezala, eta baleik harrapatuz genuen bezala, parte hartu genuen, eta hori da importantena. Nahi alkortan maite dut bat helarazi digu, maite dut luzea, eta uste dut hemen, denontzako dagoela saltxa. Egunon, banator denbora pixka bat lapurtzera, baina ezin nuen denboralia maite dut bat gehiago bidali gabe. Ezakit konturatzen zareten bigarren kafeak duen balioaz, egunerokotasunak, nekeak eta estresak irensten zaituztetenean. Niretzat, parrilan dagoen saiorik desberdin eta anitzena da. Ia guztiak tokia duena, errespetutik, humoretik eta begirada zorrotza eta amorearekin. Eskerrik asko, bihotzez. Oparia izan da niretzat zuen laborategiko backstagean zuek lanean ikustea, wifia lapurtzen duen bitartean bide batez. Zerbaitek egiten baldin badu benetazko saioa zuek zarete. Imanol, zu izan zara niretzat aurkikuntza bereziena. Serio eta hotzaz zintudan. Eta zure humore bereziak eta zaintzak konkistatu naute erabat. Eskerrik asko bihotzez, Epsteinen egunean zorabiatu nintzenean isil-isilikura eta babesa emateagatik. Xabi, izugarrizko potentziala daukazu eta ederra izan da egin duzun aldaketa ikustea, zorionak bihotzez. Noa, nik utziko nizuke niri hila mozten. Bide ederra daukazu aurretik, ez galdu barnetik ateratzen zaizkizun esaldi hoiek, Tailandiara zijoazen eta Huelvan bukatu dute, kamiseta baterako edo liburu baten izenbururako zoragarria iruditu zitzaidan. Eneko, mesedez, ez utzizu izateari. Ederra izan da jakintza eta interes horiek dituen pertsonak bidean topatzea.
eta gora maite dut erreal eta praktikoak, eta gora bonbilak. June, aurten ez dugu topo egin, baina fin entzun zaitut. Zorionak zure reportajeengatik, izugarri gozatu dut entzuten, bene-benetan. Julen, astearteak beti izan dira niretzat eguniko okerrenak, eta orain zure zastakadak entzuteko desiatzen egoten naiz. Bigarren kafeak behar duen umore beltza zuzara, ez gorde isilean mesedez erantzun gaiztorik. Mai, hitzak motz geratzen zaizkit zurekin. Gozamen hutsa da, zu edo zertaz hitz egiten entzutea, eta zure esku zabaltasunak ez du mugarik. Mesedez, pasa berberetxoen errezeta. Oiana, ze ederra zure elkarrizketak eta zebakea uinen bestalderaino. Eskerrik asko, kortisola baretzen laguntzeagatik. Goiuri, onaino malko eutxi istiritsi naiz, baina zuri dizudan begirudeneak barkatu. Erabat lausautzen dizkit begiak. Kostatzen zait esatea ere. Goxo, zorrotz, jakintza sakonarekin eta aur batek liluratzeko daukan gaitasun berezkoarekin ikusten zaitut egunero mikro aurrean. Sekulako gidoiak egiten dituzu eta ze ederra den egiten duzun guztia. Ni beti zure ekipoan, behar duzun guztirako. Eta Inigo, eskerrik asko bihotzez zuen txalopara salto egiten usteagatik. Txalupa diot, ze piragoan bestela oraindik bueltak agarituko nintzatek, ez? Lemazain izatea ez da erreza izango, maiz, baina badaukazu antza kostaldeko generen bat zeluletan txertatuta. Ez dakit burutik oso sano otezun den txalupara gonbidatu ninduzunean, baina sentitzen dut. Bidali arte geratuko naiz, txaleko flotagailurik izan gabe ere. Eskerrik asko bihotzez. Uda ederra izan dezazuela, eta zorterik baldin bada, eta bidean ito ez banaiz, edo txalupatik bota ez banauzue, bueltan izango nauzue behar bestetan, edo pixka bat gehiago. Besarka estu bat, bakoitzari, eta bai, noa, zuri ere bai. Ze momentua, hemen malkoak egon dira, hemen denak unkituta. Ze polita. Nik uste dut, honek merezi duela besarkada kolektibo bat noari. Egia esan bida, ezkin nuen pentsatzen hau erantzutea, pentsa bagenekira maite dut hau gertatuko zela, eta baina igual erantzun barriogu Naia Alkortari, batetik, Naia, txaleko bat behar baduzu, zatoz gugana, nik baditu txaleko mordo bat, baina ez zaite ito, maite zaitugulako, eta batez ere bigarren kafeak behar duelako, zure begirada, zure zorroztasuna, zure borrokarako gerina, eta batez ere zure borrokek sortzen dizkizuten barne kalte hoiek kudeatzeko indarra. Ze badakigu, zu ona zatozen bakoitzean eta eskuzabal gai potolo eta askotan erabat zeharkatzen zaituzten hoiei heltzen diezunean, ondoren kalte paraleloak ere albokalteak gertatzen direla. Badakigu violentzia obstetrikoari buruz hitz egitea ez dela erresa naiz eta mikrofono baten aurrean baino leku gogorragoetan ere defendatu duzun, eta badakigu borroka horrek, urtetan diarduen borroka horrek ere, zauriak eta orbainak uzten dituela, baina iniz aitortu diguzunez balsamikoak ere bagarela eta hemen gustora eroso eta etxean sentitzen zarela, esan nahi dizugu guk ere bueltan nahi zaitugula irailean, besarkadak emateko, zorabiatzen zarenean urbaso bat ekarri ezazun Imanolek, edota kamiseta jarri eta kendu ibil zaitezen gurekin lasai. Muxo ondi bat, Naia Alkorta, ze ederra, zu gure traineruan izatea, naiz eta batzutan paladak kontra egin eta trainerua biraka jartzeko gaitasuna duzun. Norbaitek zara egitu nahi balin badu, momentu hau da. Bueno, oso ederra izan dela eta eskertzen direla horrelako hitzat, baina Inigok aipatu denarekin guztiz ados, ez? Nahiak ekartzen digun begirada eta bueno, gure burua ere eta gure usteak zalantzan jartzeko eta ikuspuntu kritikoarekin gure aurre iritziak edo barneratutako jarrera matxistak zaleratzen laguntzen digu, hori konpondu eta bizitza feministago baterako, eta izu, plazer utxea izan dela berarekin denbora tarte hauek partekatzea, eta iritsi daitezela gehiago zalantzarik gabe. Manos pequeñas que rozan mi piel, besos dormidos que saben a miel, sentarse en la acera, contar las hormigas, oler el pasado, nombrar las esquinas, 3 horas de guerra,
Mis amigas han dejado de venir. Beber a sorbos, un vino escondido, soñar con viajes, con tiempo conmigo. El secreto es que a veces siento que esto me queda grande. Y ojalá viniese alguien a sustituirme. Envidio a la gente en las terrazas, imagino otras vidas, pero aquí es donde quiero quedarme la mayoría de días. Brócoli frío, mordiscos al vuelo, cerveza caliente, rutinas de estreno, charlas a medias, interrupciones sin fin, cuando se supone que me toca a mí. Ternura que abruma, amor que desborda, no sé ni quién soy, antes de esto era otra. Pierdo la calma, grito sin fin. Entzuleok eneko Xabietanoa badoaz, gero akaso entzungo dituze berriro, uste dute okituko zaiela baten bate itzultzea, baina gu Galizi ingurura goaz eta Galiziera goaz gozo gainera. Viniese alguien a sustituirme, envidio a la gente. Galiziako Atlantikak ekainaren 26tik uztailaren 10 egingo du bere 14. edizioa, eta kultur ondareari eta ahozko tradizioari lotutako ikuskizunak 33 udalerritara hurbilduko ditu, bertako eta nazioarteko 50 artistekin. 15 egunez, ibilbide kontatuak, hitzaldiak, bisite gidatuak eta ikuskizunak eskiniko dituzte besteak beste. Horrela, ahozko narrazioa, Galizia osoko Gaztelu, Castro Garbitegi, Museo, Kultura Zentro, Lorategi Botaniko eta ondare lekuetara hurbildu nahi dute. Esan bezala, duela egun batzuk hasi zen jaialdia eta guk leio txiki bat zabaldu nahi dugu, minutu batzuz Galiza bisitatzeko. Ta nola egingo dugu hori? Amaia Elizagoienen eskutik, egunon, Amaia? Kaixo, egunon. Bueno, leheno gauza esan behar duguna da, zeru urdina daukazun, eta hemen ikusten ari garen, ze txoko ederra eta ze guraldi ona. Bai, Amaia dago pixkat Hollywood izarren pareko, antxe eguzkitan, kalean, antiojoak jarrita, bueno, egunon, Amaia, egunon, bai. Egunon, bai, pentsatuko Kanarietan nagola, baina ez nago. Bus días. Bus días. Bueno, uste dut egun pare bat, ola iritsi zarela horre, Santiagora, Atlantika, jaialdira, oskotasunaren jaialdira, zein izan da harrera, ze mustratatzen ari dizute. Bueno, harrera zoragarri izan da, aigatzen duela bilegun, eta lehen biziko iritsita topatu nintzen, bertako tradizioak mantentzen dituzten emakumezten batzuk gastronomiaren bitartez, eta bertze berriz, hitzaren bitartez, toponimien bitartez, eta haien herrietan topatu dituzten ondare materialen bitartez, zen rango dugu uretara saltu ditia, eta egon kontalari baten goizean, kontatu gain zirkoko akrobazioak egiten dituenak bere espektakuluan. Eta ondotik Iunabarrean egin aukera Portugaleko Antonio Fontinariarekin izan zen plazera handia iarran, eta ondotik ginen Galiziako Santiago Barrena historioak entzuten, Soledad Botamikalen iarran izan zen zoragarria. Hoxe, maizu handiekin eta ez dakit horrelako referentekin, ez Antonio Fontina Portugaldarra, berarekin batera uste saio gehiago dituzula, ez? Bi kultura ezberdinak batzen duen ikuskizun batean, eta okeraz banago gaur, ez dakit, ordu bete barru edo zure ikuskizuna eskainiko duzu Kontos do Norte, iparraldeko historioak. Hori da, bai. Banaie kanpamentu batera. Bertan txoak egonak dire nire zain kasu hontan, eta nire ideia Euskal Herrian kontudan ikusten tradizionalak, gure herriko tradizionalak eta kartzea. Erderaz kontatuko baina euskaraz kantatuko dut, eta espero dut haiekin batera bidaia batitia.
Barkatu mai. Seguro, bidai polita ingo dutela. Aipatu behar da, ez? Esan dugu jaialdia aspalditik antolatzen da, eta, azkenetan, pixkat, sortu da horrelako harremana, hau jaialdiarekin, euskal, honeak hartzen diteu artista galiziarrak, eta zabaltzen dugu zubi bat, artista euskaldunak area joteko. Eta Soledad Fellozak antolatzaia, berarekin hitz egiten, berak esan zuen, Amaia Lizagoien uste dut, ondo enkajatuko dula gure jaialdian. Beraz, pozik, pentsatzet. Bai, nik uste dut gainera aski garrantzitsua dela, ez? Azkenean, elkarten arteko harremana, batez ere iduritzen zaitelako haunitz ikasten dugula elkarren gandik, iduritzen zait balioan jartzen dugula batak bertzean lana, eta hoi ezin bertzekoa dela, eta ofizionek batu gauzoragarri haunitz, baina batzutan arras bakartia da, eta uste dut elkartzen garelan kontalaria, konpartitzen dugunean gure mundu ikuskera ipuinen bitartez eta ipuinak bizitzeko modu anitzak ikuste ditugunean, guere aberazten garela eta eskaintzen duguna gure herriei aberatxago dela eta beti segitzen dugula kontalaritzen transmisio hortan, ez? Orduan eretako importantea da harreman horiek indartzea eta geroz eta gehiago zabaltzea azkenean hoi delako, ez? Bai kontalaritza eta bai bizitza eta gaur egungo mundu bakarti hauetan uste dut, oinik eta zubi gehiago eraiki barratu gule. Horrelako jaialdi handienetan, ez dakit asko baloratzen dugu beti topagune hori, ez? Ikuskizuna bukaeran afariak, poteoak, elkarrekin egoten beste artistekin batera, aipatu duzu atzok hauen, Sole Fellozak, Gago eta Kiko, ez? Galiziako tradizioan beti animak, gauekoak eta horrelako gauza, badakit gaueko 12 izan zela ikuskizuna, Santiagoko kaleetan, pentsatzen dut, ez dakit, hango tradizio murgilduta. Bai. Egon ginen, Oteroren testuekin, eta hiera egiten dute lana dela ikaragarria, Soledadek bere testuak irakurri eta errango dugu, berera ekartzen duela, baina saiatzen dela nahiko fidela izaten bere garaian idatzitako testuekin, eta gero Miguelek eskaintzen zuen errango nuke parte historikoago bat edo datu historikoak ekartzen zituen kontaketa ontara, eta gero Kikok pixkat puskatzen zuen errango dugu elegantzia horrekin, formalismo horrekin eta humoretik egiten zizkigun konparaketa historikoak gaur egungo erreferentziekin, ez? Izan daitekena WhatsAppa, izan daitekena Worda, eta egiaran oso divertigarria izan zen. Haize fin-fina zegoen, eta egon ginen iriti bueltaka azkenean 3 ordu, baina polita izan zen, goizeko 3 ekarte kustea jendia kontalarien gibeletik emozionatuek historioiek entzuten. Kiko egon zan gurekin, guindala urte pare bat, hemen, bigarren kafean, eta aipatu zuen, Euskaldunen eta Galizien artean badagola zerbait, ez? Mitoekin edo gure kulturarekin, nola batzen gara, sentitzen dugunarekin eta guzti hori. Ados zaude Galizian egonda? Bai, dudigabe, eta iduritzen zait hemen badagola gaur justo gutirekin gozaltzen egon naiz, bertzen kontalari batekin bera Zamorakoa da, eta aipatzen ginuen, ez, eta Galizian badagola ohitura handi ipuinak entzuteko, eta jendeak ipuinak entzun nahi dituela, ez, eta nik uste dut badagola publikoa arras fidel bat, eta entzule aski onak daudela, eta gero badagola errandakoa ondare handie gure herriko erreferentziekin, eta errango nuke hoi ere badugula Euskal Herrien, eta ere itenei garela Euskal Herrien hemen bezala, ez? Guti, beste referente bat aipatu duzu, ez? Zamorarra, Don Guti esaten dutean, jende guztiak jarri dute aurreti bere izenean Don Guti. Nik ikusi nuen pasan urtean, bera juten zala herri txikietatik atxoekin, hitz egiten, Aiton Amonekin, eta berreskuratzen garai bateko historioak larraia deitzen dute lango muga, ez? Zamora ipar mendebaldeko muga hori, Galiziakin eta Portugalekin, eta ez dakit, nola
sartzen da bere proiektu guztitan, besarka bat eman kutiri nire partez, eta, bueno, ez dakit, gozatu asko, Celso bai horre egongo da, Bero Rilo, hemendik pasa dira desente, ez? Txaropita, bueno, Larraitz, Eusko Galiziarra, familia derra, ez ja. Dudi gabe, bai, orainik ez dutenekin egoteko aukera eduki, nik uste dut jaialdian zehar joan naizela bai jende gehiagokin harremanetan eta bueno, historio berriek elkarbanatzen, eta nahi bali baduzu bueltan kontatuko azkitzut urrengo egunetakoak, ze azkenean, bueno, ez dute inbertze denbora gaki hemen, baina bai errango datzotena da, batez ere, eskerrak eman nahi dizkizu edala bai hitzamateagatik gaur, bai intu jaiei gonbidapenagatik, ze iduritzen zait aski ederra dela elkarbanatzea historioak eta batez ere hainbertze urte eta hainbertze lan anitz dituzten pertsonak ezagutzea, zeren azkenean dira inspirazio iturri eta gaur bera, gutikin solasean pentsatzen nuen. Bueltan hartu dut grabadora eta baraien nire herriko baserrietara, zeren bueno, egia unitzetan atzentzen zaigula historioik honenak ez daudela liburuetan, baizik eta gure herriko xarrenen ahotsetan, eta hoi berriz ere gogorak hartzea uste dut importantia izaten dela. Amaia, asko izan dira bigarren kafean nola bideodei ezartu ditugun kafeak, baina balio dezan zure bastan inguruko baserritatik egingo ote duzun, edo egitea gustatuko litzaiduken bisita horrek, aurrez aurreko kafe bat hartu eta bertan bildutakoaren inguruan lasai eta zabale aritzeko hemen gure laborategian. Xarmanki, ojala, hemen denbora batera erten badatzuet indut eta kontatuko datzuet. Ala nahi genuke, Amaia Lizagoien museo handi bat Galizia inguruan. Esker mile. Eta laizter arte bitartean, beste lagun galiziar batzuen musikarekin utziko zaituzte guentzuleo, Kamaño Ana Mexeiras gurean izan genituen, hementxe Sabela Kamaño akordoilaria, Tantia Mexeiras violin joleak osatzen duten bikote magikoa eta eurekin, euren lagun bat, ez gurea, ez dugulako aurrez aurre inoiz ezagutu, Rodrigo Cuevas, 4 Cousas, gure uinetan urrengo minutuetan entzuleok. Abría 7 ventanas y ahora por te nombraré todas las tengo pechadas. Si quieres, ya, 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 ya. Por la luna novedades, por las estrellas del cielo, guapo va y te regala, guapo va y te regala, guapo va y te regala. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Batuaren eraginez
Egur eta olfinez patuaren eraginez, egur eta olfinez partitzeko mundu minez, zeari putz eginez. Itsasoa askorentzat paisaia eder bat da. Beste batzuentzat berriz erronka bat, ikaskuntza, talde lanaren eskola. Badira olatuak indarrez gainditzen direnak, baina badira elkarlanez bakarrik zeharka daitezkenak ere. Horixe da Atlantic Challenge International lehiaketaren funtsa. Itsas tradizioa bizirik mantentzea, belaunaldi berriak itsasoaren kulturan eztea, eta munduko hainbat herrialdetako gazteak elkartzea arraunean, belan eta navigazio tradizionalean oinarritutako erronka batean. Hemen bihar gaur da beti, triste dago lurrozoa. Horrelako nazioarteko erronka baterako prestatzeak lan handia, disiplina eta talde lana eskatzen ditu, eta itsasoan ikasten denak lehiaketatik harago ere balio handia du. Gainera, Euskal Herria mundu mailako topaketa honetan ordezkatzeak badu berezitasun eta harrotasun puntu bat ere. Bai, Euskal Herriak ere badu bere taldea bertan. Zirrikitu, zirrikitu, mapa dute erdi ditu, zirrikitu, zirrikitu. Eta gaur, bertako partai izandako eta orain koordinatzaile lanetan dabien Ane Antxustegi etxarte dugu gurekin. Ongi etorri bigarren kafera, Ane. Kaixo egunon. Ane, bigarren kafean baditugu bi galdera ofizial gonbidatu guztiei egiten dizkiegunak. Nik biak botako ditut eta zuk aukeratu behar duzu bietako zein erantzun. Bakarrarekin konformatzen gara. Lehenengoa da, etorriko balitz orain zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela, baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain arteko guztia. Konta dezake soilik etapa bat, etapa zehatz bat. Galdera da ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera, eta bigarrena laburragoa da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Orduan, esan bezala, nik biak bota ditut, baina zuk bietako bakarra aukeratu behar duzu erantzuteko. Ez direlako errexak. Galdera honak dira, Josuz. Lehenengo aukeratuko dut. Eta gustatuko litzaik dake pelikula bat itean ere haurtzaroari buruz, esango nuke. Oaintxe bertan nik uste banaola oso momentu nostalgiko baten, ze urteak pasatzen dijoaz eta gazteak baino beti ikusten dezu oain aurrak nola dabiltzan, mobilakin, tabletakin, ezak eta hori bada zerbait atentzioa asko ditzen didana, eta momentu askotan gogoratzen dut nola izan da nire haurtzaro bat, oso begirada nostalgikotik. Ze polita, ze polita. Itxasoare ikusiko dugu pelikula horretan agian. Bai, gutxi jotzen dute haurtzarora, Bai, egia da. Beste guztiek gazteak girenean, bai. lanean hasita. Bai, baina gustatu zait. Ja, elkarrizketaren galdera serioetan sartzeko, hasteko, zer da Atlantic Challenge International? Nola azalduko zenioke, lehiaketa honen berri entzunez duen pertsona batik? Bai, bada lehiaketa ez hain ezagun bat, baina Atlantic Challenge International da hezkuntza ekimen bat, lehenik eta behin, lehiaketa bat baino gehiago, eta da 2 urtez behin ospatzen den ekimen bat. Honek dauka helburu gazteak, belaunaldi berriak, gerturatzea oso galtzear dauden balio batzuetara, eta hau egitea navigazio tradizionalaren bidez. Hau da, aitzaki hutsa da, navigatzea, itsasoa, arrauna, ze helburu nagusi eta sakonagoa badaka, kultura elkartrukea, lantaldea, indartzea eta gure itsas ondare horren sentsibilizazioa. Eta pentsatzen dut, lehiaketa edo antolakuntza honetarako prestaketa zorrotzak egin behar dila, ez? Bai, lehiaketara joan aurretik, indarrez edo pentsat navigazio sistema horietan ondo kontrolatzeko, eta gero antolakuntza aldetik ere lan handia egongo da, ez? Bai, alde batetik bada erronka taldea osatzea eta esan ezun bezala talde horrei jakintza horiek transmititzea, ze ez da edo nor jakintza hori dakiena, esan nahi dut navigazio tradizionala,
arrauna, korapilloak egitea, joskurak egitea, hori bada lehiaketarako jakin beharreko puntu batzuk, baina erronka handiagoa izan da Albaolarentzat bintzat, talde hori osatzea eta proiektu hau praktikamente erlojuaren kontra aurrera ateratzea. Eta talde hori osatzerakoan, antolakuntza aldetik gazte asko pasatzen dira ekimenez ekimen, zer bilatzen duzue partaide bat aukeratzeko? Baduzue taula bat non jarraitu edo zer bilatu nahi dugun? Begira, gure kasuan, aurten oso edizio berezia da, ze duela 10 urtetatik ez dugu lortu talde oso bat eramatea Atlantic Challenge-era. Esan nahi dut, azken edizioetan Albaolak eta Euskal Taldeak bai parte hartu dula ekitaldian, baina parte hartu du tripulazio internazionalean, hau da, herrialdeetako talde ez gain, bada herrialde ezberdinez osatutako tripulazioa. Esaterako aurreko edizioan nik parte hartu nun, nire lankide batekin batera, eta gu juginean Euskal Taldearen ordezkari modura, baina bertan bazeuden indonesiarrak, bazian japoniarrak, bazian estatu batuarrak, bazian ukraniarrak, eta aurten, 10 urteren ondoren, lortu dugu talde oso bat eraman ahal izatea gure ontziarekin taldera, orduan hori erronka handia izan da. Eta zure kasuan, nola zen elkar bizitze elkar lan hori beste herrialdetako pertsona batzuekin? Komunikazio aldetik zailtasunak egon zian, oso argi zenuten denek zer egin behar zenuten? Bueno, azkenean ekimen honen politena da, bakoitzak aportatzen duen azkenean tripulazioa handi bat izatean, aurtengo tripulazioa gurea da 15 gazte, gehi 2 entrenatzaile, eta azkenean horrelako tripulazioa handi bat izatean, bakoitzak jartzen du bere alea, batzuk badira jaioagoak arraunean, beste batzuk belan, beste batzuk komunikazioan, beste batzuk korapilloetan, orduan hori da taldea osatzen duenak, eta gure kasuan hizkuntza bat zegoen traba moduan, baina azkenean denak biltzen gituen ilusio horrek, eta oso elkartruke aberasgarria izan zen, ze bakoitzak bazituen bere nabigatzeko moduak, bere arrauna egiteko moduak, bere maniobra egiteko agindu ezberdinak, eta azkenean talde internazionalean sortu zela horrelako nasketa bat bakoitzaren ohiturekin osatu zena. Eta gero, taldekidez gain, antolakuntza aldetik, lehiaketaren antolakuntza aldetik laguntzak edo edukitzen dira, edo dena zuen kabuz edo partaidek sortu egin antolatu behar dute? Begira, aurten oso eskertuak gaude, lehen esan dizuten bezala, azkeneko 10 urtetan ez dugu lortu talde oso bat eramatea. Alde batetik, lehiaketa honetan parte hartzeko, badaude jarraitu beharreko pauta batzuk, esan nahi dut, talde bakoitzak eraman behar du bere ontzi propioa, eta izan behar du norberak eraikitako ontzi bat. Talde guztiek ontzi mota berdina eraman behar dute, hau da, 18. mendeko bantri jola bat eraiki behar dute, eta neurri zehatzekin, egur zehatzarekin, eta hori guztia osatzean parte hartzeko baimena edo ongi etorri ematen dizute, ezta? Eta aurten horrez gain noski, gero kontuan hartu behar dira bidaia kostuak, bertan egotearen kostuak, entrenamenduaren kostuak, eta alde hortatikan oso pozik gaude, ze Albaola bezalako proiektuek ematen digute hezkuntza formaletik haratago doazen proiektu hauetan parte hartzeko aukera berezi hau, ezta? Eta horrez gain, aurten laguntzaile moduran izan ditugu Irizar eta Laboral Kutxa, eta horrez gain Negua Estremek ere ekipazioaren parte bat babestu izan du, eta azkenean horrelako burua usteak ekartzen dizkigun proiektu berezi hauek babesteko oso zabalik gaude, norbaitek nahiko balu finantziazio alternatibo edo bide berriren bat eskainiz, oso zaila izaten da ero de xente juntatzen gean
inguru hauetan babesa bilatzea. Eta azkenean hau badida epe luzerako proiektu bat, esan nahi dut ez da edizio honetan eta talde honen osaeran bakarri bukatzen, baizik eta Albaolak aspaldidanik dituen balore eta proiektu batzuen emaitzaren hasiera da, esan nahi dut, baditu helburu sakonagoak eta baditu belaunaldi berriak itsasora eta gure itxasotasun hori berreskuratzera erakartzeko proiektu baten hasiera besterik ez da. Orduan oso zabalik gaude, babestu nahi gaituen edo zertara. Elkarrizketaren lehen atarian, aipatu duzu duela 10 urte, ez zutela aurkezten Euskal Herritarrez betetako tripulazio bat. Koordinatzaile gisa, ze sentiarazten dizu horrek? Oso pozik gaude. Esan nahi dut, baditugu bai iparraldeko eta bai hegoaldeko gazteak, eta hori oso berezia da, ze guk bizitu genuna talde internazionalean orain ikustea nola ibili diren entrenatzen herri ezberdinetako jendeak, bai tolosarrak, bai oiartzuarrak, bai sanjuandarrak, oriotarrak, agian beti pentsatzen dugun itxaso lehiaketa horietan aurkari direnak, ez? Orain talde berean arraunean ari da eta hori oso berezia da guretzat. Eta elkarrizketarekin amaitzen joateko, tripulazio bertan egon zara, orain koordinatzaileetan, zer da erronka zailagoa? Arraun egitea edo antolatzea? Bai. Esango nuke antolatzea, bai, argi. Zalantza egin du eta niari nintzen pentsatzen. Nahiko argi ez, antolakuntza beti zailagoa. Baina ez pentsa ez, navegazio tradizionalak ez dauka zer ikusirik ez bela modernoarekin, ez arraunketa modernoarekin, 0. Orduan hori zerotik ikasteak ere badauka bere lana, baino antolaketan ikusten dituzu atzean dauden eta jarraitu beharreko pauso guztiak. Hori esan dizuena bidaiak, aseguruak, diru kontuak, esaten dezula jama, esan dizuten bezala hori beti da erronka bat guretzat. Eta baino gero aldi berean antolaketa horretan zaudenean eta ikusten dituzunean orain zuzinen lekuan badaduela beste gazte batzuk ikasten eta disfrutatzen, horrek guztiz betetzen zaituz, esaterako pasaden aste artean egin genuen prentsaurrekoa taldea aurkezteko bai komunikabidei eta guzti, eta oso polita izan zen, denak beraien ekipazioarekin jantzita ikustea, eta beraiek ere izan zuten momentu bat ulertzeko eta urduritasun horiek gainditzeko, ze askotan lehiaketa izena jartzen diogunean, daude espektatiba batzuk betetzeko, zemagarren postuan gelituko zea, ze denbora egingo dezu, ondo egingo dugu, gaizki egingo dugu, eta ikusten dutenean beraiek ere lehiaketa baina garrantzitsuagoa den zerbait egitera doa zela, hau da, izango dira Euskal Itsasondarearen enbaxadore, eta hori beraik ere ulertzen dutenean hartzen dute lasaitu bat eta esaten dute, goazen ikastea, ondo pasatzea, eta kultura elkartruke honetaz gozatzea. Mila esker Ane, bigarren kafera etortzeagatik, Atlantic International Challenge, hemen ez ezaguna genuen lehiaketa horren notiziak emateagatik eta antolakuntza eta partaidetza aldetik ze zailtasuna den kontatzeagatik. Mila esker zuei. Itsas ondarearen enbaxadore, ni titulo horrekin geratzen naiz, horrek balio du ezagitze erregin, konde, duke edo beste asko, baina askoz gehiago. Zazpimendeko gauean gaude, gure loretan sasi, irrintzi oiu eletan ulo, marmario eta ganrasi,
Aizeren bata brisa galerna Gaurun garbi bihar nasi Saketaularen zuri beltzetan Arratz gozo egun gazi Aitxan sorik ez bagen euka Zer izone garren zazi Gure zonu baitza landatu dugu Amildegi muturrean Adarrak daude ertzetik aruz Sustraiak berriz lurrean Bihotzesteak ez du heldugaz Esku baten aburrean Bertso berriak jartzera noa Bere gindar laburrean Nola maluko bat inxuritzen den Itxasoaren aburrean Nola gaizea gura zalea Eguzkiaren irteran Nola kaioak zorabioan Itxasen bata bezperan Pentsatzen nago gu ere berdin Ibiltzen ezote geran Susmoa daukat guren patoa Itxasoa ezote dan Libretan zabal dugu gaurrean Baina ezin dugu egan Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egun hon entzule. Hau lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko tokia. Artelan bakoitzaren atzean beti dagoelako gazte hasiberri bat. Gaur, Iraia Kambra. Esango nuke nire buruaren definitzaren galdera dela gehien egiten denetako bat orokorrean, baina zailena dena erantzuteko oso zaila delako zure burua definitzea, bai esaldi batean, bai hitz batean, bai parafo batean, ze uste dut nire burua definituko nukela ezberdin egunero. Baina horrela pixkat pentsatuz eta hitz batean esanda, bai esango nuke naizela pertsona
ambiziotsu bat, gustatzen zaidalako ahalik eta gauza gehien egitea, beti gauza horiek gehitzen badidate, eta ez estres bat ekarri edo zerbait txarra ekarri, baina esango nuke oraintxe bertan adiez 1000 gauzetara nabilela, baina aldi berean gauzak gehiago probatzeko gogoa badudala, ordan esango nuke ambiziotsuak nahiko ondo borobiltzen duela nolakoa naizen eta zein naizen, zera oraintxe bertan hori kazetaritzan nabil, irratian lan egiten dut, bai aktualitatean eta bai musikan ere, naiz irratian nabil, Mondo Sonoro aldizkarian ere kolaboratzen dut, sareetan nabil, musikan ere banabil, beste proiektuetan ere sartzen naiz, bazkenean gustatzen zaidalako gauza ezberdinetan egote eta gauza ezberdinetatik ikastea, orduan uste dut nahiko ondo definituko hori dakela ambiziotsu hitzak. Kontatzen diguzun moduan, jarraitzen zaitugunok, jada badakigu zenbat gauzetara zabiltza, mentzat ikusten dugu horren kantidade handi bat, eta bai, bada, definitzeko modu bat. Baina horregatik pixka tal ezberdinetan banatuko dugu elkarrizketa, alde batetik zure musikari alorra, eta bestetik pixkat zure sare, kazetaritza, komunikazioarekin lotura duen sare guzti horrek, ezta? Orduan, musikan sartuko garen honetan, lehen galdera, noiztik duzun erlazioa musikarekin? Esango nuke musikarekin erlazioa oso txikitatik izan dudala, nire amak beti esaten dit haurduntzegoenean beti jartzen zidala musika, asko gustatzen zaio nire amari musika, eta orduan txikitatik erakutsi didan zerbait izan da. Beraz, jaio aurretik baneukan musikarekin erlazio hori. Baina egia da gero, txikia zarenean gurasoek beti apuntatzen zaituzte 1000 extra eskolarretara, eta horietako bat zen musika eskolara apuntatzea, baina egia da instrumentu geratu behartzen urte horretan nik utzi nuela, momentu horretan nire prioritateak beste batzuk zirelako, kasu honetan pistinara joatea, baina egia da momentu horretan utzi nuela, eta oso gutxitan kontatzen dut oso txarra nintzelako musikarekin. Momentu horretan makarik uste dut txirula jotzen nuela, eta hori ere gaizki, enintzen gai kantatzeko oso ahots txarra nuen, enuen tonu bat ere ematen, oso arritmika nintzen, pila bat kostatzen zaidan musika egitea, gehien bat, ze musika gustatu beti izan zait, baina egitea asko kostatzen zaidan, orduan nik uste dut ere horregatik utzi nuela, baina gero urte batzuk beranduago nire ahotsak aldatzera baki zuenean, ahots kordak ere aldatu zitzaizkidan, eta berriro apuntatu nintzen biolina ikastera eta koruan kantatzera, ahots aldatu zitzaidalako eta gai ikusten nintzelako hobeto kantatzeko, eta horrekin bazkenean ikusi nuen gai nintzela kantatzeko, eta esango nuke horra ziztela behar bada 10 urterekin edo pixka bat serioago hartzen nik musika, baina erlazioa bintzat oso txikitatik izan dut. Eta etxean, ze garrantzi izan du musikak? Aurreko galderan aipatu dudan moduan, nire amak haurduntzegoenean jada jartzen zidan musika, beraz esango nuke garrantzi handia izan duela musikak nire etxean. Egia da amaren gandik gehiago jaso dudala musikarekiko grin hori aitaren gandik baino, baina egia da beti izan duela sekulako presentzia, eta beti, bai nire izpari eta bai niri, esan digute, sustatu dute, sormen alde hori, beti esan digute musika ikastea sekulako onuragarria dela bizitzarentzat, eta beti lagundu digute alor horretan, guri animatzen musikara apuntatzen, nik adiez biolina jotzen nuen, nire izpak eskusoinua jotzen du, eta beti esan digute jarraitzeko bide horretatik, badakiterako azkenean, hobi bat izateaz gain, sekulako onurak ekartzen dituela beste hainbat bizitzako aspektutan, eta nire amak txikitatik erakutsi izkit bere abeslari favoritoenetako batzuk, oraindik diskoak ditut gainerako etxean, eta txikitatik behiten zuen ditut Whitney Houston, Amy Winehouse, Beyoncé, Anastasia, Tina Turner, eta beraiek izan dira nire referente, eta beraiek ere lagundu didate musika mundu horretan sartzen, nire amari esker, beraz, esango nuke garrantzi handia izan duela nire etxean. Musikarako babes horrek itxuraz bere fruituak eman zituen, eta urtetara hemen zaitugu kantuak sortzen, eta kantuetan probatzen. Noiz sortu zen zure lehen kantua?
atzera begiratu da lotxa pixka bat ematen dit aitortzak, baina gehiago ze kanta mota ziren, baina hauzut 12-14 urterekin sortu nuela nire lehen abestia, gauza da nik biolina ikasten nuen, egia da biolinarekin kantatzea pixka bat komplikatua dela, biolina ja nahiko instrumentu komplikatua delako, beraz ahotsa sartzen badiozu ja nahiko zaila bihurtzen da gauza, baina guri Biabran hemen DBH-en gitarra erakusten ziguten lehenengo 2 urteetan, eta gitarra ikasteak lagundu zidan gitarra jo eta kantatzera iristea. Orduan hor nik etxean gitarra bat neukan nire osabako paritutakoa, eta horra nintzen nire lehenengo akordeekin kanta bat sortu nahian, YouTubeen 1000 bideo ikusten, akorde desberdinak jotzen ikasteko, eta nik beti izan dut idazteko gaitasun hori, edo beti gustatu izan zait idaztea, batez ere poemak eta idaztea baino behar bada liburu bat, gehiago gustatu izan zait gauza motxak eta poetizazio horretatik idaztea, beraz nire 14 urterekin izan ditzakezun sentimenduak hartu eta idaztea erabaki nuen, eta horrela sortu zen nire lehenengo kanta, hori 14 urterekin edo izango zela. Eta kantu horrek ze izena du? Kontatu pixka bat, lotxak eta uztan badezu, hola sekratu joren bat, noiz baita entzungo dugun kantu hori, zer inguruan zen, nahi dazuna. Begira, galderanekin egin didazu nire txikitako kuadernoa ateratzea, eta ikusi ditut txikitan idazten dituen abesti guztiak, eta orain denak irakurtzen, egia esan oso polita da nik orain de kuaderno hau izatea. 14 urterekin hasi nintzen kuaderno honetan idazten, eta orain dela gutxi retiratu nuen kuadernoa, horri guztiak amaitu nituelako, eta orain beste kuaderno badaukat. Baina lehenengo horrian gainera dago lehen idatzi nuen abestia, izena du I Am Alone, oso dramatikoa nire partetik, baina egia da niretzako beti izan dela musika terapia bat, beti gustatu izan zait idaztea, batez ere poemak idaztea, eta bazen niretzako modu bat barruan neukan hori ateratzeko, inoizen izelako izan komunikatzaile ona, eta hori komunikazio ikasi dudala, baina uste dut horrek ere lagundu didala komunikazioa hobetzen, beti izan naiz oso barrutia, lotxatia, orduan inoiz ez dut kanporatu izan, sentitzen nuela edo pentsatzen nuena, eta kanta nahiko hortik doa. Momentu txar bat pasatzen ari zarenean eta sentitzen duzunean inorez daukazula alboan, baina ez jendea ez dagoelako presturera laguntzeko, baizik eta zu etzarelako gai sentitzen duzun hori ateratzeko. Egia da, 14 urterekin hau idaztea nahiko arraro egiten zaidala, beti izan naiz pixkat intensa alde horretatik, baina egia esan nahiko goai dago hau irakurtzea. Oso argi daukardana da, hau ez dela inoiz aterako, ez dela inoiz publiko egingo kanta guztia. Egia da ukelelea daukadara honentxe bertan estribilloa abesteko, baina kanta osorik ez da aterako, bazkenean 14 urterekin idazten duzun zerbait, nahiko infantila izaten delako, ez modu txar batean, hori hau ikusita oso polita egiten zaidalako, baina egia da orain, beste heldutasun batetik idazten duzula, hitzak ere beste modu batean aukeratzen dituzula, eta gainera kantau da ingelesez eta ukelelearekin konposatuta, beraz, bada nahiko itxia, eta joko izet estribilloa. And I'm feeling sad, I won't ever give up easily, 'cause I can see a wonderful light at the end of the road, but I'm alone. Saio honek lehen aldiz berriro izena du, eta izan ere, hau esango nuke lehen aldia dela gonbidatu bat bere abesti bat abestera animatzen dela, tarte honetan, eta gehiago lehen abesti bat abestera animatzen dela, beraz, mila esker, haze oparia, hori bada, zure iraia gaztetxoaren argazki bat, eta azken batean hori da saio honen helburua.
Baina tira alde batera utzita zure lehen pauso horiek, gaur egungo zure ibilbidean sartuko gara, eta bueno, bentsat jakin badakit, Ekana taldearekin lanean zabiltzatela, disko bat bidean dagoela, bueno, galdetu nahi nizun horren inguruan, zenu zabiltzaten, eta bereziki nolakoa den, bueno, lehen pauso bat ez, lehen disko, azkenean ez dira lehen pausoak, ze egin dago dituzu, baina taldearen lehen pauso bat ematea nolakoa den, ez? Bai, hori da, Ekana izeneko talde bat sortzeko prozesuan gabiltza. Egia da oraintxe bertan stand-by moduan gaudela esango nukela, baina oso hori daukat zerbait bai aterako dela. Eta horren arira esango nuke talde bat sortzeko prozesua oso zaila dela. Orain arte Ekana sortu arte bai ibili naiz iraia moduan, eta azkenean, bueno, ni eta nire gitarra direnean, errazagoa da gauzak aurrera eramatea, azkenean naiz eta dena zure gain dagoen, zuk erabakitzen duzulako gauzak noiz eta nola egin. Azkenean talde batean zaudenean, 4-5 pertsonen artean erabaki behar dira gauzak, eta horrek, bueno, bere argi ilunak ditu. Hala ere, nik talde batean beti askoz gehiago disfrutatzen dut, azkenean prozesua ez aramazulako bakarrik, jende gehiago dagoelako tartean, bide lagunak egiten dituzulako, eta horrek niri pia bat egiten dit bizitzan egia esan. Egia da oraintxe bertan gauden momentua badela stand-by, azkenean taldekideak ez garelako adin berekoak, bakoitzak bere gauzak ditu, batzuk oraindik gaztetxoak dira, orduan ikasten dabiltza, eta horrek prozesua gehiago zailtzen du. Orduan, momentu honetan bagabiltza, taldeko gauza ezberdinak erabakitzen, berez uda honetan geneukan diskoa grabatzeko intentzioa, baina hori atzeratu egin beharko da, ez da zer gertatzen, baina nik oso argi daukat zerbait bai etorriko dela, nola bait ere grabatuko dugula zerbait eta aterako dugula, nik badakit musika ez dudala inoiz alde batera utziko, eta orain arte egin ditudan kantak argia ikusiko dutela lehenago ala beranduago, beraz, urrengo pausua izango litzateke erabakitzea nola nahi ditugun gauzak, nola egin aurrera taldearekin, nola pixka bat kuadratu denon bizitza zerbait duina egin alizateko, eta oraintxe bertan horretan gabiltza ikusiko da zer datorren, hala ere, adisaretara, hor publikatuko dugulako dena, eta espero lehenago baina beranduago zerbait bai aterako dugula eta bidetxo bat behintzat irekiko digula horrek, beraz gogotsu pixka bat etorriko dena ikusteko. Tira, musikari izatez gain, kazetaria ere bazara, sare sozialetako eduki sortzailea ere bazara, orokorrean, esango nuke, komunikatzailea zarela, esan duzu, toki ezberdinetan ere idazten duzula musikaren inguruan, podcast berri bat, sortu berri duzu, leku baten bila izenekoa, oren gero itzadengo dugu ere horren inguruan zehatzago, baina galdetu nahi nizun, nola iritsi den guztia hau zure bizitzara, ez? Nondik dator orgatu komunikatzeko grina? Esango nuke komunikatzeko grina txikitatik izan dudala, baina kostazitzaidala konturatzea horretan lan egin nahi nuela. Nik txikitatik, 15-16 urtera arte beti esan izan dut medikuntza ikasi nahi nuela. Konturatu nintzenean zientziak ez zirela nire alor gustokoena baino oso gaizki emate zitzaidala. Esan nuen, plan B, eta nire plan B beti izan da kazetaritza. Izan ere, eskolan ginenean Julen Tegire etorri zen hitzaldi bat ematera, berak kontatu zugun berak zer egiten zuen, zer ikasi zuen, nola iritsi zen tokian, momentu horretan uste dut gainera gure kasen eta gaztean zebilela, eta hor nire begiak iriki ziren eta esan nuen, nik hau egin nahi dut. Baina gira da, beti medikuntza neukala hor lehen opzio gisa, irtera gehiago zituelako, aukera gehiago zeudelako, baina gira da, gero errealista izan da, konturatu nintzela, kazetaritza egin nahi nuela, eta irratiarena, egia esan, kazetaritaren barruan beti argi izan dut irratia egin nahi nuela, oso argi neukan prentsa idatzean enuela nahi,
eta telebista ere ez da guztiz betetzen didan mundu bat, eta beti izan dut argi kazetaritzaren barruan irratia egingo nuela. Eta gero gaztean bekadun moduan hasi nintzenean, hor mikrofonoa ikutu nuen lehen aldian, esan nuen, wow, nik hau egin nahi dut, gainera gaztean zen kazetaritza eta musika, niri gustatzen zaizkidan bi alorrak, eta hor konturatu nintzen benetan hori zela nik egin nahi nuena, eta gazteatik pasa dira 2 urte, eta 2 urteren ondoren irratia egiten jarraitzea, kasu honetan naiz irratian, niretzako da sekulako plazerra, pila bat disfrutatzen dut, eta esango nuke hor behintzat aurkitu dudala nire tokia, eta nik benetan egin nahi dudana. Kontatzen duzun moduan, naiz irratian zabiltza orain lanean, musikaria saioa, Iker Gurrutxagarekin batera, eta, bueno, bereziki gainera, artistai haien letren inguruan galdezka ibiltzen zara. Azkenean bihurtzen ari da ez, saio horretan, bueno, momentu intimo eta interesgarri bat, bai artista askorentzat eta bai entzulegoarentzat ere. Eta hortaz gain ere, azken hilabetean hilabeteetan aurkeztu berri duzu, bueno, Leku baten bila podcast berria. Eta bertan, bueno, saiatzen zara topatzen leku bat emakumearentzat euskal musika industrian eta musika industrian orokorrean. Galdu nahi dizut horren inguruan, zer mozkoa izaten ari da Leku baten bila podcastaren harrera? Egia esan, niretzako bintzat sekulako harrera izaten nahi da Leku baten bila podcasta. Horrela pixkat gainetik azaltzeko, nire TFG moduan sortu zen, argi neukalako, alde batetik podcast bat egin nahi nuela, eta beste alde batetik uste dut karreran sartu nintzenean eta errealitate ezberdinak ikusten hasi nintzenean musika munduan, argi geratu zitzaidala nire TFG-a emakume musikarien inguruan izango litzatekeela, naiz eta ez jakin oso ondo nola enfokatu nahi nuen hori. Baina buelta pare bat emanda ikusi nuen azkenean musikaren industrian, barrutik ezagututa, emakume musikariek beraien lekua behar dutela, gauza askotan ez direla kontuan hartzen, sekulako ezberdintasunak daudela, bai karteletan, bai jaietan, bai udalek programatzen dituzten kontzertuetan, bai gero holtza gainean, zein holtza atzean, orduan horrekin argi neukan zerbait egin nahi nuela, eta behin TFG-a eginda eta maituta, naiz irratian sartu nintzenean argi neukan proiektu hau ezin zela TFG batean bakarrik geratu, bazeukala bere tokia gero mundu errealean ere, eta hori ateatzea erabaki nuen. Ia da sekulako harrera izaten ari dela, musikari askok babesten duten proiektu bat dela, eta azkenean hori zen nik lortu nahi nuela ez. Ikusgarritasuna eman gutxi hitz egiten den gai bati, emakume musikariek kasu honetan beraien tokia izatea, dituzten kezka oztopoak eta errealitateak ikusarazi eta salatzeko aldi berean, eta esango nuke horrela sortu zela eta harrera hori ere izaten ari dela, orduan oso pozik eta bigarren denboraldi baterako sekulako gogoekin. Gainera podcast honetan azken hilabeteotan ospe handiko taldeak izan dituzu, tamaina ezberdinetakoak, estilo ezberdinetakoak, eta bueno, jada imaginatzen dut tartea hartu duzula ere hausnarketa bat edo beste egiteko. Eta galdetu nahi nizun, zer partekatzen duten gonbidatu gehienek? Milaka konklusio, milaka hausnarketa atera ditugu orokorrean, eta gauza asko partekatzen dituzte, esango nuke ateraduran ondorietako bat izan dela, azkenean podcasteko lehenengo galdera beti berdina da, azkenean podcastak izena duelako Leku baten bila, eta beti galdetzen diet ea leku baten bila dabiltzan, eta ea beraientzako zer den emakumeak musikan leku propio bat izatea. Eta uste dut hor atera duan ondorien handienetako bat izan da leku baten bila dabiltza, leku bat eraikitzen ari dira, baina ez dute leku hori aurkitu. Azkenean, badaudelako milaka oztopo horretan laguntzen ez dutenak. Eta egia da konponbide bat aurkitzea oso zaila dela, batez ere, daudelako gauza asko gure eskuetatik kanpo geratzen direnak. Horri gehituta esango nuke ere, gehien partekatzen duten gauzetako bat dela, oztopo gehiago daudela,
erraztasunak baino. Eta nik ikusi dudana bai da aldapa gora konstante bat dela emakume musikarientzat bide hau jarraitu ahal izatean, eta nekeza ere badela, asko esan didate delako azkenean, badela prozesu bat asko nekatzen duela, delako azkenean sentsazio bat, denbora guztian borrokan egongo balira bezala, beraien tokia izateko, entzunak izateko, jendeak serio hartu ahal izateko, ez infantilizatzeko, segun eta ze genero egiten duzun auztopak are handiagoak dira. Ordan, esan nuke bai dela aldapagora konstante bat. Eta egia da gainera, horren arrazoia aurkitza nahiko zaila dela, alko ginatekelako geratu esaten, azkenean gizarte patriarkatu batean bizi garela, matxista batean, baina hori ez da arrazoi bakarra. Atzetik badaude arrazoi gehiago, eta konponbideak bilatzea oso zaila da, ez delako bakarrik emakume musikarien gain erortzen den zerbait, ez, hau aldatzea eta hau errotik aldatzea. Nik honi buruz azkenean asko irakurri dut, asko ikasi dut eta kasu berean estudiatu dut, azkenean TFG bat izan delako eta datu asko irakurri ditut, ikerketa asko irakurri ditut, txosten asko egin ditut eta irakurri ditut, orduan, ikusten zoaz ere nola funtzionatzen duen denak eta zeintzu diren datuak. Arrazoia milak haude. Konponbideak zaila da, ze konponbideak berez goitik etorri beharko lirateke eta horrek are gehiago zailtzen du dena. Hasita gizarte patriarkatu batean bizi garela, hori da lehenengo oztopoa hau dena konpontzeko. Eta bai izango nuke arazo handinetako bat dela, musikaren industrian agintzen duen ehuneko handi bat gizonezkoa dela. Eta azkenean, naiz eta gizonezkoa saiatu emakumea laguntzen, inoiz ez dute biziko emakume batek bizituen moduan. Orduan, nahiko zaila da hori aldatzea eta hori ulertzea. Aurrera pausoak ematen ari dira, hori ere ikusi dugu podcastean zehar, gauzak aldatu direla eta gauzak hoberuntz doazela, baina oztopoak mila dira eta errealitatea askotan, naiz eta musikaren munduan asko idealizatzen den, beste bat dela, eta uste dut podcastak ere laguntzen duela musikaren idealizazio hori apurtzen eta errealitatea mahai gainean jarri eta kasu honetan salatzen. Ja, saioa amaitzera goaz, pixkanaka, eta azken galderen tartea tokatzen da. Eta galdu nahi dizut, ea, duela urte batzuk zure burua ikusiko bazenu, orain zauden momentuan, ez? Iraia gaztetxo, hasi berri horrek ikusiko balu, zenbat gauza egin dituen eta zertan ari den orain, zer pentsatuko luke? Begira, naiz pertsona bat introspekzio asko egiten duena, asko irakurtzen dut nire burua, asko hitz egiten dut nire buruarekin ere, eta askotan pentsatzen dut galdera honetan, ez? Eta duela urte batzuk adibidez, karrera hasi nuenean enuke inoiz imaginatuko oraintxe bertan nire bizitako puntu honetan egongo nintzenik. Eta egia esan da nahiko arraroa, baina harrotasuna ematen duena ere nire burua puntu honetan edo momentu honetan ikustea. Azkenean begiratzen dut atzera, pentsatzen dut karreran sartu nintzen lehenengo urtea, eta orain nire burua ikustea eta jakitea aurkitu dudala benetan zertan egin nahi dudan lan, ikusi dudala musika eta kazetaritza uztartzeko gaina izela. Badagoela modu bat bi gauzak batera egiteko. Gainera nagoela proiektu oso guai batzutan, jendeak nirekin kontatzen duela, elkarrizketak ematen ari naizela, nik orain atzera begira Iraiari esango banio Muganeko abeslariarekin elkarrizketat egiten ari naizela, eluke sinistuko, ez? Azkenean horrelako gauzak ikustea niretzako da sekulakoa, eta horrek uste dut ere egiten didala pixkat humiltasun hori mantentzea, hemen izango banintza bezala ez dakit zein, ez? Baina esan nahi dut, ostras,
duela urte batzutako iraiari esatea, ez da horren zaila, lan egitea zu nahi duzun horretan, lortzu ezakezu, gauza oso guaiak etor daitezke, ez espero bizitzaz gutxiago, ez kaso honetan, ze beti uste dut gure burua gutxiesten dugula, ni bentsat askotan naiz, hau zaila da, ez da ezinezkoa, baina bai da zaila, ez dakit, gauzak egiten badituzu benetan, benetakotasunetik saiatuta eta lan asko eginda, gauzak etor daitezke, aukerak etor daitezke, eta esan nuke duela urte batzuk nire buruan momentu honetan ikusten ez, 22 urterekin lanean nabil irratian, nahi dudan tokian, musikan nire espazioa daukat, proiektu bat daukat, podcast bat daukat, nik nahi dudan horretan, musikari ez inguratzen ari naiz, eta hori beti da pozgarria, azkenean musika delako nire bizitzaren parte handi bat, eta esan nuke, orain dela urte batzutako iraiari hau dena kontatuko banio, elukela sinistuko eta esango lukela, wow, horra iritsi nahi dut. Baina, bueno, prozesua pasa behar da, eta esan orain bertan oso pozik nagoen tokian egotegatik. Zein izan da zure azken lehen aldia? Wow, nire azken lehen aldia. Esango nuke, duela asteburu batzuk, emanuen galtzaundiri esker, izan nintzen hitzaldi baten parte, sormenari buruzko hitzaldi baten parte, eta hori izan da nik uste dut lehen aldia horrela publikoaren aurrean eta telebista 28 kanala emititu dena, elkarrizketa bat egin didatela, beste hainbat Julen Unano eta Luma Otañorekin batera, Alex Padillak elkarrizketatu zigun, eta esan nuke hori izan dela horrela lehenengo aldia elkarrizketa profesional bat publikoan telebistan ematen dudana, eta izan zen egia esan oso gaia gainera nideiz pixkat friki arrelako gotetan, eta izan zen lehenengo aldia mikrofonoekin elkarrizketa bat ematen nuena, telebistan jartzen dizkizuten mikrofonoekin elkarrizketa ematen nuena, eta niretzako horrelako gozak dira oso gai, eta esan pia bat disfrutatu nuen, eta gainera aukera izan nuen sormenari buruz hitz egiteko dela niri bizitzan gehien gustatzen zaidan gauzetako bat, sormena, beti esaten dut mesedez landu bakoitzak bere sormena, sortu egin artea, horrek beste bizitza ikuspegi bat ematen dizulako, eta horri buruz hitz egin ahal izatea elkarrizketa batean non publikoa dagoen eta telebista dagoen, hori izan zen nire azken lehen aldia, eta egia esan pia disfrutatu nuen. Eta zein izango da hurrengoa? Begira, esango nuke hurrengoa honin nahiko lotuta dagoela, baina bada beste zerbait, eta izango da uztailaren 2an, kanterriri esker, oi hartzunen emango dudan jardunaldi, edo formakuntza bat, justo leku baten bila podcastean, lantzen ditugun gaien inguruan, izango da jardunaldi bat, formakuntza bat, emakumeak musikaren industrian duten lekuari buruz, kantagintzari buruz, nola dagoen holtzako egoera, nola hobetu daiteken, zein den benetako errealitatea, zer esaten duten emakume musikariak, eta izango da jardunaldi bat horri buruz, 2 ordukoa, beraz oso urdurinago, baina ere gogotsu, lehenengo aldia izango delako honi buruz profesionalki hitz egingo dudana, eta esan urdurinago, baina sekulako gogoa daukat hau aurrera emateko, jendeari gai honi buruz hausnartzera laguntzeko, eta egia esan oso gogotsu etorri zaizkidan aukera guzti hauengatik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizue ekipo, eta zuentzat, zein izan da zuen azken lehen aldia? Badakizue denboraldi honetan Pablo Zurutuzu da hori aritu dela galdetzen, gonbidatuei, eta oraintxe bertan Iraia Kambrarekin elkarrizketan entzun dugu, Iraiari ere galdetzen ziola, bere lehenengo aldia zein izan ote zen, eta zuen azken lehenengo aldia?
Bilatuko berku nuke. Ez dakit seguro, lehenengo gozaterzen zaidana burura, bai dala, saiatzen ari naiz egiten gauza pilo bat, lehenengo aldiai izango baldia bezala. Baina ez da gauza bera, Oen, egingo eta arkeologia pixka nire buruan, jakiteko zen izan da dire lehen azken aldia. Ni ari naiz lehen aldi asko izaten etxearen kontuarekin, entzulei kontatu nien, bueno, aukera izan dudala etxe bat erosteko, eta tamalez orain oso jende gutxik daukala aukera hori egiteko, baina bueno, etxe zahar bat erosteko aukera izan dut, eta lehenengo aldi asko gertatzen ari dira, etxearekin, ez? Lehen gorkak aipatu duen bezala, berak portaleko bizilagunen bilera zuela, eta hori ere bazela lehen aldi bat, horrelako zerbait, baina bestela, Xabik kirolarekin agian, lehen aldiz... Ez, kirolaren beti hasi naiz kirol berdinekin, eta aspalditik futbola eta bizikleta partekatu ditut, orduan alde horretarik ez, baina esango nuke igual unibertsitateko defensa. Hori egia da. Karrera lehen aldiz bukatu. Lehen aldi asko izan ditugu... Bestela, aspaldira jamarko nuke. Lehen aldi asko izan ditugu denboraldi honetan, ze gonbidatu asko edo pertsona asko lehen aldiz gerturatu dira gure irratsaiora, eta bihar amaituko da denboraldi hau, eraz, aprobetxatu nahiko nuke, baitere beraiei eskerrak eta galdera bat, adinarekin edo esperientziarekin zailagoa izango da hori izaten, ez? Lehen aldiak? Claro, txikietan... Matematikoki, Claro, lehen aldia eskuekin jaten duela, lehen aldia goiara bat erabiltzen duela. Iristen zara momentu batean unzi denetatik indet. Hori egia da. Beti izango da zerbait, baina bortzentaia uste du jongo dela gutxitan txikitzen, ez? Bueno, baina... Gero, ez dakit. Uste dut bizitzaren gakoa, baina bizitzaren gakoa ere izan daitekela lehen aldiak topatzea, eta probatzen joatea. Bat esan edu gain dela azte bete, innuen abesti bat adimen artifizialarekin. Lehenengo aldiz. Begira. Probatu nuen. Et flipatu nuen. Hori jende askoren azken lehen aldia izango da, adimen artifizialarekin zer ikusia duen zerbait, egia da. Nik urrengo egunetan, lehen aldiz tur bat komentatu. Eta prest daude? Zer da prest egotea? Hori... Mentalizatuta, itzulia bezala, baina turrarekin. Behintzat bidelagun onak izango dituzu. Hori bai. Eta politia ikustea bestaldetik, turraren txat, aurten izango da lehenengo aldia, zu zelako kasetari bat dagoela. Begira. Ez da gitasko nabarituko duten. Ojo. Begira, ze politia, izu egia da, izango dela lehen aldi bate Xabiren tzat, eta gure entzulek ere, entzungo dutela, Xabi, turra komentatzen lehenengo aldiz, ze badakizue, beti uda iristen denean, naiz irratian, turraren kontakizuna egitea egokitzen zaigula, esan behar nuen, baina nik ez dut... Bueno, talde bezala. Talde bezala, ze nik asko ikasi dut azkeneko urteetan, azkenean, ala beharrez, hemen txibiltzen gara atzera eta horrera, eta, kamarak direla, eta irratiko gauza teknikoak direla, dauzkat, nire txirrindulari gustokoenak, orain ezagutzen ditut taldeak, batzutan estrategia batzuk ere komentatzen dizkidate, eta orain argiago ikusteko gai naiz, eta espero dut entzuleentzat ere, hori izatea beraien errealitatea, hau da, naiz irratia piztu eta entzuten ari zara, eta pixkanaka ikasten zoaz, kiroloni buruz gehiago, eta hori ederra da. Seguro ez dakit geografia, nondik pasatzen dira gaur, ze kultura dago hemen edoan, ze gauza kuriosok daude pasatzen diren herrietan, niko esango nukelak, behintzat zu nahi baduzu, asko ikasteko aukera aukazu, ez? Ze gaztelu dagoen, bapatean hemen Frantziako hegoaldeko zoralde honetan, eta horrelako gauzak. Nahi asko usadet, ibaiak eta zubiak. Edo zein tokitan, ibai bat aurkitzen dute, igual, etapa pasa eta 40 kilometrara kriston zubia, eta hori, etapa aspergarria denean behintzat, siesta begiarik pixkat. Zegona. Nik etxetekan ikusten dut askotan, eta badaukaz jolas bat, deitzela karkason ez dakit esaten, egin behar dira erriskak eta horrelakorik, eta turrean beti pasatzen dira, la logen, eta ez dakit zer, badaude leku batzuk, non ez eske hau da benetako karkason bat, ez? Horrelako herriak medievalak, edo ez dakit daukate puntu bat. Bingo antzeko bat, ez? Gaur esango dute, hau, pasako dira hemendikan, gertatuko da hau, interesante, amintzat, disfrutatzen duzu lagunekin, edo kompainia baldin baukazu.
zerbait egiteko aukera daukazu. Badakizue nortzuk izan zuten lehen aldi bat atzo? Angela Nikolau eta Ivan Birkusek. Bi eskalatzaile errusiar hauek atzo, baimenik gabe, Nueva Yorkeko Empire State Building igo zuten, eta bertan, baino puntaraino, antxe horratza dauka Empire State Buildingak oran, hori ere eskalatu zuten, eta gainera bandera bat zeukaten. Eta jartzen zuen maitasunaren boterearekiko maitasuna gaientzen duenean, munduak bakea ezagutuko du. Hola, mezu... Kinkon moduan, hori da, pankarta horrekin. Pankartarekin, eta antxe, eta gero, jetxi ziren pixka bat, ez dakit metro batzuk jetxi, eta Ibanek Angelari eskatu zion berarekin ezkontzeko. Eta hau dena grabatuta dago, bertako edabideen helikopteroak bueltaka ibili zirelako, polizia bera ere kezkatuta zegoela, bi hauek nondik atera dira, zer egiten dutean, baimenik ez daukate, eskalatu dute, omen dira eskalatzaile profesionalak, hori izan behar da, ez dezala inorkau probatu, etxean ez egin, ez Nueva Yorkeko Empire State Building, baina ez da ere, ez da egite, hori da, ez urrugulen eta ez da oinatiko elizaren kanpaidorrean, mesedez? Eskalatzaile profesionalak dira, eta hauek, egin zuten dokumental bat 2024an Netflixentzako Skywalkers, A Love Story, zeruko ibiltariak, esan dezakegu izan daidekela euskarazko itzulpena, eta beraiek, hoxe egiten dute, hau da, muturreko kirola gustatzen zaie, eta muturreko egoeratan jartzen dute euren burua, eta atxilotu egin zituzten atzo, ez dakit aske geratu diren, baina... Kuriositate bat. Behain lehenengo aldia eta azkenekoa. Hori esan behar, meloi hau berria da, ez? Zenbat aldi izeten dengo azaba, lehenengo aldia eta azkenekoa. Pixka bat, testu inguruan jartzeko, Empire State Buildingak dauzka 453 metro. Kokatzeko, Eiffel dorrea baino 110 metro gehiago. Eiffel dorreak 330 dauzka, eta ez dakit, Londresko Big Benak 96 metro. Hau da, Empire State Building oso altua da. Okeraz banago iteute lasterketa bat urtean behin korrika portaletik goraino, maratoian zeko zerbait edo korrika, barrutik, ez hauek bezala. Baina uste du lasterketa oso ospetsua dagoela hor. Begira, nik ez dut ezagutzen Empire State Buildingekoak, baina... lehen aldi bat aipatu berri duzu, ze nire bikoteak egin du hori, baina Madrilen. Madrilen badaude lau dorre, las 4 torres ezagunak bezala direla lau dorre, handi, hango dorre batean, eta berak parte hartu du, lesterketa honetan. Eskairatatik gora korrika, bai. Nik ere hori egin nuen, lehen aldiz. Bai? Bai, kuarentenan. Bueno... Garai horiek, Xabi, hobez komentatzea, ero... Antxe hiltzen ditzen, gora eta bera. Bizilagunak ateratzen ziren hor, portalera. Eta esaten zuten... Ireki da EPA apuntatzeko Empire State Building igotzeko korrika. Bale. Urriak 6 eringo da. Begira. Noizeko 8 nengo ordua, baina ireki dute ja apuntatzeko. Eta zenbat denboran egingo du jendeak begiratuko du? Zenbat pixu dira? Zein da rekorra, pixu bat. Hoi da. Hemen mikrofonak gora inoman, eta gora niztenean, ze sentsazio edukitutu, eta jendeari galdezkasi. Zenbat tardatu duen, ze pentsatzen duen. Hemen txemarka, lehenengo esango dizuet zenbat solairu diren, 86 solairu dira, eta dira 1576 eskaloi. Errekorra dauka, 2003koa da, begira urte asko pasa dira eta inork ez du gainditu, Urte polita, 2003, urte hartan jaio zinean. Alaxia da. 2003an Paul Craig izeneko batek, 9 minutu eta 33 segundutan ezinezkoa da. Oso gutxi da hori, Ezinezkoa da. Zema pixu, 80? 6. Ni bigarren pixuan beste. 9 minutu. Eta 5 minutu barritu. 86 zati 9. Ez dakit, matematikaz ez dakit. Usapen matematikan gaizki bilin nintzen. 9 pixu, minuturo? Ez da posible. Esko da, Ez da posible, gaizki egon behar duenek, behiratuko dugu. Jartzen du, emakumeetan, Andrea Mer, dala, 2006an, duela 20 urte, berak marka utzi zuen, 11 minutu eta 23 segundutan. Baina, berezinezko ditut zait. Proba egin barko dugu, gu hasikorrika,
Har, behatzi pixu zenbaten igo itzaitun? Ascensore hortik ibiliko da. Kronometratzen Motelago igual. Ja, egia da. Igogailuak. Motelago. Azkarrago ez da, jungo. Igo gaioa itxoen geistea, zu sartu, botoiari eman. Beti dago baten bat, azkeneko momentuan sartzen dana. Eta aguantatu txapak, eta nahiago korrika. Bi pixutan gelditu. Egia da, bueno, aizo. Aztartuko dugu gehiago, ze egia esan, entzulei egia esan behar diogu, ez dugu prestatu ondo hau, eta ez ditugu iturri desberdinak begiratu, jakiteko egia den ala ez. Eta ez dugu prestatuko, behatzi pixu eta horiek korri. Hori beste atzoi duzten diego. Baina, alaxe dio, izugarria iruditzen zait. 10 minututan, hemen jartzen du beste urte batean, hortik, baina, zinezkoa iruditzen zait. Bueno, horregatik baita ere 2003-tik ez du inork marka utzi, ze askotan horrelako lasterketetan izaten da urtero hausten direla, aurten, eta hobetu du marka ez dakize maratoian, edo ez dakize lasterketetan, eta 2003-tik ez da inor kapaza izan, eta horrek esan nahi du, Paul Craig, ez da gindola dena, abizena, Craig utxa dela, eta bai, bueno, izugarria. Bueno, placer bat izan da, beste behin hemen zuekin egotea, bihar izango da denboraldiko azken bigarren kafea. Abiatu genuen denboraldia, bueno, iraia hasieran esango nuke, eta gauza ederrasko bizi izan ditugu ordutik. Hauek dira nire azken minutu denboraldi honetan, mila esker, zoragarria zarete ikasten de pio bat denboraldi guztitan, gozatu turra, gora bigarren kafea, mila esker horregotagatik. Nik ostegun bezala kizu nola itxiko nuen programa? Nola? Mairen txiste batekin. Txarrena. Batzuetan txarrenako beneran, ja, Daukazu txiste bat, bai. Ai, askarre, venga, botoko. Hau ez da egiten. Presio gehiagi, barkatu. Beidanik, ingo beroketariketak, digoko eraikuntza batera, altu, porque ni beti izan naiz, empirau estate. Buah! Oh, my love, I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down to the dead and buried on the edge of your knife, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so wild of the ordinary. You got me kissing the ground. Tira, esan bezala, bihar bigarren kafeko denboraldi honetako azken saioa izango dugu, beraz, hemen izango gaituzue, egunero bezala, naiz, irratian gerturatu, agurtu, mezuren bat bidali, eta guk beste bat bidaliko dizugu bueltan. Hementxe izango gara, bihar 10 eta 5, esan bezala, naiz, irratian. Keep calm and bigarren kafea.